batetik izan alda mehatxu bat, gaizki erabiltzen badu, momentuz oso gaizki erabiltzen ari da, batez ere hezkuntza arloan. Eta horren zergaitia, zertan datza, nik uste dut irakasleon formakuntza ez dagoelako, eta are gehiago ikasleen formakuntza zelan erabiltzen behar den, zelan erabili behar den, ChatGPT ez dakigulako. Beraz, egiten duguna dana kopiatu eta gaizki erabili, baina oso tresna ora izan alda hezkuntza arloan. Originaltasuna ez datza ChatGPT erabiltzean, baizik eta zer proposatzen duen ikasleak edo irakasleak eta zelan antolatzen dituen informazioak eta gero zelan desarrotzen dituen, baina problema da, esan nuen moduan, zelan erabiltzen dugun. Ez erabiltzen duten moduan, erabiltzen jarraitzen badute ez dute jakingo. Beraiek ifitzen dituzte mezuak edo bere egin nahi dutena eta ChatGPT lan osoa egiten diete. Horrela erabiltzen badute, ez da erabilera ona. Baina erabilia da, primeran, informazio pilo ematen dizu, baina badakigu zelan erabili behar den. Badauz versio pilo, badauz ez bakarrik ChatGPT, tresna asko ia arloan, baina ez dakite erabiltzen, ez dakigu erabiltzen momentuz. Nik egiten dut lan unibertsitate batean eta ja hartzen ari dira, baina momentuz hartzen ari diren neurriak dira Turnitin da tresna bat jakiteko ea kopiatu indozun edo ia erabili aldozun. Eta agertzen denean, esaten diegu irakasleei, hurrengoan egiten badute gauza bera, nota txarra izango dutela, baina momentuz ez diegu irakasten zelan erabili ChatGPT edo ia.